Eskua ireki eta fibrosiak kendu eta gero zuntz bat neukala tendoi gainean egiten zizkidala, olako austura bezala eta zuntz hori kendu eta gero fibrosia kendu. Hurrengo orduak ez dut oso ongi pasa, egia da mina ez neukala asko, gauean ospitalean hon egin dut eta ez dut lo ondirik egin, baina oso pozik nola atera den, esan diate gauzak oso ondo atera direla. Gure erraminta da, gure bizimodua da eta beti pentsatze duzu eta beldurra gainera ematen dizu kirofano batetara juteak. Uda guztian denetarik probatu dut, mediku diferenteak, masajista diferenteak eta azkenean geratzen zitzaidan bide bakarra kirofanoa zen eta nik uste dut aukera bakarra zela, baina ere hoberena. Orain 10 egun ditut puntuekin, gero 3 astetan edola hasiko naiz pilota suabe ikutzen eta gero ikusi beharko dugu eskuak nola responditzen duen, ni nola aurkitzen naizen. Eta zati izan, importanteena eta garrantzitsuena da garantiekin itzutzea.